It's the morning of Monday the 5th of September here in Lazkao, and today my Basque course begins. Well, I've just seen a sign. It seems like I've arrived. This is the Ordaindu Gela, the computer room. Eta jan. Bai. Egingo dut horrela. Espainiako gobernuaren iritzian ezin diegu Right, there's one thing that's essential here in my bedroom. It's these earplugs. So, the tour of the bathroom is going to be limited to the gents. And there seems to be perhaps an ancient Basque tradition of numbering the toilet cubicles within the bathroom area. Glad I wasn't allocated room 241. The first morning of lessons has ended and we're going to get some food. Hi, Kaixo, models. So lunch today is rabbit. Let's go and try the evening meal. Bai. Asko gustatzen zait. Zergatik? Giro onagatik, jendea oso jatorra da, eta denetatik, irakasleak, bai, baita ere. Oso gustora, hemen nago. Gogorra da, baina gustora, bai. Dena oso ondo dago. Oso zaila da. Zergatik? Zergatik, hitz berriak daude asko, hitz hiztegia asko berria dago eta horregatik. Eta maizpiden gustatzen zaitzu? Bai, asko gustatzen zait. Esperientzia hau oso interesgarria da. Batzuetan oso gogorra izan da. Baina, beno, oso esperientzia ona. Eskerrik asko, sorte ona. Nongoa zara? Gasteizkoa naiz. Eta zu lehengoa aldiz hemen maizpide zara? Bai, maizpiden bai. Euskaltegia joan nintzen, baina maizpiden bai. Gustatzen zaizu hemen? Asko gustatzen. Gogorra da, egunero hainbeste ordu, 8 orduko klaseak dira, baina orokorrean oso gustora nago. Eta duela denbora luzea ikasten ari zara? Txikitan ikasten nuen, baina gero utzi nuen eta ohitura berreskuratu nuen pasaden hilabetean. Bueno, pasaden urtean markatu. Eta zergatik ikasten duzu? Nire lanerako behar dut, baina batez ere nahi dut hitz egin euskaraz. Nire sustraiak dira eta asko gustatzen zait hizkuntza. Eta zergatik hizkuntza ikusi ari zara? Lanagatik eta nahi dut
euskara hitz egitea, nire semea euskaldun zaharra da, 6 urtekin, baina euskaldun zaharra da. Moment bat, eskerrik asko! Gu gainera asko ikasten dugu eta metodo ona da euskara ikastea, ulertzea eta ohiturak, Euskal Herriko ohiturak ikastea o hartzea erdakin nola ezak. Eta zergatik ikasten duzue? Nire kasua nire lanean beharrezkoa da, baina orain euskara gainera gustatzen zait, orduan gustatuko litzaidake hizkuntza dakiela. Eta zu? Nire kasuan orain dela 2 urte aldatu dute nire lana eta nagoen lana ointxe bertan gehienak euskaldunak dira. Orduan, kriston aukera daukate beraiekin euskera erabiltzea eta hemen beste aukera bat euskarari lotuta eta gauza horiek. I'm just leaving the doctor's. I've got a bad cough, but I managed to get some medicine in Basque. A bit of waving of arms, but I got there in the end. This is the first 2-week period coming to an end. Everyone's in the dining hall for the final evening meal together. And although everyone's very excited, there's a bit of sadness as well that the groups are going to be breaking up. Beraz, nik uste dut Eusko Alderdi Jeltzaleak, beste alderdi guztiek bezala, baditu bere gauza honak. Well, it's kind of nice to be back in my little room after a weekend's break. People always think I look like this guy. He's a magician, I think, some sort of television star. Sailoa da, baina, pizkana ikasiko dut. Ikasten ari naiz euskara, nire lanerako behar dudalako, baina batez ere Gasteizen, Euskal Herrian jaioa izan naizelako. Kulturaren parte bat delako. Hizkuntza zaila da edo ez? Hasiera batean oso zaila izan zen, barnetegi batean sartu nintzen lehenengo aldian, indioak bezala hitz egiten nengoelako. Eta oso zaila zen, benetako elkarrizketa bat mantentzea. Baina denbora aurrera junala, posiblea izan da elkarrizketa normal batean aritzen. Beste bat? Nire amaren hezkuntza da euskara, eta ez dut ezagutzen, eta nire lagunak ere gehienak euskara hitz egiten dute. Eta orduan pixkat bitxoarraro bat naizela ematen du, eta hitz egin nahi dut.
But one of the challenges for today is understanding the instructions on the washing machine in Basque. Hombre, hemen bizitza Big Brother bezala da, pixka bat, baina egia esan oso gustora nago eta errepikatzeko modukoa da. Nabari da zatozela eskufrenurik gabe. Nik eskufrenurik gabe, horiegi osoa zen, oporretara dagoaz, benga guazen, guazen. Ondo ikasi, ez ere esan baino lehenago. Prest gaude? Bai, prest gaude, bai. Kopa hori, txirriazka, txirriazka, altza kopa hori, I'm back at Beasain, a month after I arrived here, without a clue what to expect, and I'm going to get the bus now back to Bilbao. I've just discovered a Basque English dictionary I didn't know about, and it looks rather impressive. I think I'm going to need to sit down.